Hala da. Bentsu Ramilo izan zen, igo zuena, eta, zabat egin zioten. Eta, berak sortu zuen edo martxan jarri zuen emakumeok mugimendu hau edo saretxo hau. Eta, gu berandutxoago, Durangoko emakumeok berandutxoago bildu ginen honetara, baina, hementxe dihar dugu, biotake, eta mila horiek, Durangoko taldeak igo ditugu euskarazko Wikipediara. Gero badira beste herrietan, ari direnak, baina, gu langa horretara edo erronka hori jarri genuen eta pozarrek gaude lortu dugulako. Marisa, nola, esango dugu ekimenaren dinamizatzaileetako bat zarela zu eta militante feminista urte luzez. Marisa, ze emakume dira, ze profil dira Wikipediara igotzen ari zaretenak? Durangoko taldekoara izan aldetik, Durangoko emakumeak igotzen hasi ginen. Lehena izan zen Benita Uribarrena, Durango jaio zen orain dela 100 urte. Hilabete honetan beteko dira bera jaio zenetik 100 urte, eta lehena bera izan zen, gero Aurora Abasolo Durangar sopranoa igo genuen, eta hola, mila da arte, ezta? Hasi ginen herrikoetatik, Durangokoetatik, eta apurka-apurka joan gara eskualdekoak sartzera, eta gero Euskal Herri mailakoak, eta baita mundu mailakoak ere. Gaur egun itzule ere egiten ditugu beste hizkuntzetatik. Horretarako egia esan gaur egun badaukagu Elia, Eluiarre sortutako itzultzaile automatikoaren laguntza handia, eta hortxe dihar dugu. Gure milagarrena Gernikarra izan da zuzen, emagin bat, eta perfil ezberdinetakoak igotzen saiatzen gara, ez da? Aipatuko dugu, Marisa, Andragunean Durangon aritzen zareten horiek profilak sartuz, eta lan horretan, voluntario lanetan aritzen zaretela, nolakoa da lantaldea? Gazteak ere badaude, ze emakume zarete? Lantaldean gehien bat jubilatuak gara. Jubilatuak esan nahi dut, denbora gehiago dugulako honetara dedikatzeko, voluntarioa gara danak, eta Durangoko taldea irekia dago gizonei ere. Gizon pare bat ere badaude, guk konplizea deitzen dienik, oso aktiboak direnak eta gurekin batzen direnak. Gu ostiralero, barikuero batzen gara Durangoan, eta, aldugunak, ez da, gero etxetik ere ekiten diogu, ze hau bide luzea da, ez, ordua sartu behar dira, gustora egiten den lana da, edo gu gustora egiten dugun lana da, baina etxetik bere ekiten diogu. Esan dute, Andragunean biltzeaz gain, gero orduak sartu behar dira, datuak biltzen, edo eskatzen batera bestera, eta gero, esan behar dut, azpimarratu nahi nuke hau talde lana dela, ezta? Talde lana, guk egiten duguna, gero beste batzuk gainbegiratzen dute, hornitzen dute, geu ere saiatzen gara, beste batzuk egindakoak hornitzen, datuak biltzen ditugunean, edo horkitzen ditugunean, eta, hori da gure honi sortzen digun postasuna, ezta? Azken baten, emakume horiek, biztaratu gabe zeuden emakume horiek, Wikipedian tokitxo bat egitea, eta hori da, gure egitekoa. Marisa, behonde izuela, esan bezala, bide luzea da, bide luzea egin duzue, eta 1000 profilera iritsi zarete dagoeneko, eta asko da hori, zenbat aldiz gelitu dira historian emakumeak eta emakumeen lorpenak itzaletan, ez da? Ekimen honekin, wiki emakumeak ekimen honekin ari zarete, emakumeei dagokien espazioa eta ikusgarritasuna ematen. Eskerrik asko, Marisa. Eskerrik asko zuei. Gero arte.